Halako raid urbano batetik berant etxeratu ginen, eta lanera lehiatu aitzineko 2 orduak larruak larruari pasatu genituen. Lilik zorrogabetuak zeuzkan bularretan jarri zizkidan eskuak. Eta gidatzen ninduela, aurrak bere sabelean, sabeleko fruitua Jesus galdu zitzaizkidan. Haren titipuntekin jostatzen ari nintzela, biluzi nintzen, eta Liliren behatzak nabaritu nituen handik laster potxo txankilikari. Gure lehen musu maitekorra trukatu genuen, Espainiak Espainiei, mihiak mihimenaren moldean txirikordatuak eta irri lainoaz. Mutu. Olio usain goibela zerion metroaren estesailetan urtzeko ordua hurbildu zitzaidan. Lili Marlen ohean abandonatu nuen bihotz apurturik. Enuen laneratzea biziki maite, are gutxiago goiz hartan, pentsatzen alden maneran. Tiketa hartu nion emaztea agurtu nuen behingoz, eta haren hile orailak atzera bultzatuz jardetsi zidan. Gurutzatzen nituen begitarteak ituak eder kausitzen nituen, eta nioen edozein amodio itxura aldatzailea zela, bikote bat elkarri erasiaka hauteman nuen arte. Mentza zara ala, nahi duzu gure umea galdezadan? Ez, horrelakorik ez. Goazen etxera orduan aspertua naiz. Kafea artezagun bederen. Burutik eri zara mutiko tristea, ahoskatzen zuela neskak, garraio publikoaren erotz luzeak haien solasaren aria ebakizidan. Eta bagoiaren aixolbean kokatu nintzen, Lili Marlenen gorputzaren arpeen magalean bezala.